Kaixo, pantailazoak egiteko modu desberdinak daude. Lehena, adibidez, da teklatuan sakatzea imprimir pantalla, gero, ireki Paint edo beste programa bat irudiak editatzeko, eta itxatxi egin duzun pantailazoa, Ctrl V, eta itxasten da. Beste modu bat, sakatu Windows tekla, eta imprimir pantalla. Pantailazoa egin du, eta non dago orain pantailazo hori? Pantailazo hori dago, ordenagailuak daukan imágenes karpetan, capturas de pantalla, hor dago pantailazo hori. Beste modu bat, Windows gehi mayuskula gehi S sakatu, hori egitean, ikusten duzuenez, gurutze hau agertzen da, eta horrek balio du markatzeko eremua. Ez egiteko pantailazoa pantaila osoari, baizik eta eremu honi bakarrik. Askatu, eta gauza bera, ireki Paint, eta itxatxi Painten berriro. Eta hori izango duzu, eremu hori. Modu hauek bakarrik baliogarriak dira Windowsen. Nabigatzailearekin pantailazoak egin nahi baduzu, gehigarri honen bidez lortuko duzu. Nimbus du izena. Instalatzeko Nimbus, sakatu más herramientas, extensiones, hemen abrir Chrome Web Store, eta bilatu Nimbus. Lehenengoa da Screenshot and Screen Video Recorder. Ireki, gehitu, eta Nimbus instalatu da zure nabigatzailean. Orain begira, sakatu ikurrean, hartu eremu bat, adibidez hau, eta 3 aukera daukazu. Desegiteko, baietz gordetzeko irudi hau, edo gordetzeko eta editatzeko irudia. Hau aukeratuko dugu. Sakatu hemen, eta nahi baduzu orain lauki bat edo gezi bat marka dezakezu irudian. Behin editatuta irudia, finalizar sakatu, eta guardar como imagen. Horrela, gordetzen duzu, eta geratzen da pantailazo hori gordeta. Aukera desberdinak pantailazak egiteko. Eskerrik asko, agur!